Kaixo, kaixo nere supertxiki eta superfamilia, zer modu zaudete? Batzutan, ezakizkigu zeintzu diren gure talentu edo zaletasunak eta oso garrantzitsua da bizi posa sortzeko gure bizitza. Galderatxo batzuk jarri ditut hemen zuk kontutan edukitzeko galduta gaudenean. Begira, denbora oso azkar pasatzen zait hau egiten dudanean. Nork inspiratzen hau? Nor miresten dut? Nere bizitza hasieratik hasiko banu oraingoan hau egingo nuke, edo ez nuke egingo. Zerk egiten zaitu besteengatik ezberdin? Zertan zea ona? Naturalki primeran egiten ditudan ekintzak hauek dira. Norbait laguntzen duzunean edo norbaitentzat zerbait egiten duzunean zein arrazoigatik eskertzen dizu jendeak? Nik uste du norbaite deitu nazakela honekiko nire esperientzia eta iritzia emateko. Norbaitek esan dezake honetan jakituna naizela. Hauek, galdera guzti hauek, erantzuteko hastia ipintzen badiozu, pista handiak dituzu jakiteko zertan zean oso ona trebea edo zaletasuna daukazun. Bale? Kontatuko idazu edo nere super saioetan nahi baduzu.